ukitzen gera, kaiolatu nantzera, baina sortu da aukera, amalurra pizteko era. Munduaren azkena, dirudien suntxipena, elkartasun ekimena, demostratzeko gugarena, trebeziak eta sormena, herri oso batenak emena. Zure etxean gelditu zaitez, izan adore mesedez, gogotsu eta laitasunez, zure etxean gelditu, muga guztiak gainditu, malkorik ez da kexurik ez. Dugun helburua hausnartzea, gure etorkizuna finkatzea, dazkagun aukerak indartzea, gizartea berrantolatzea, zea ta bestea, dantzatzea, etxeko txikienak ere alaitzea, egunerokoan presaipe ibiltzea, zailtasun egoerei aurre egitea, ta bestea, dantzatzea, etxeko txikienak ere alaitzea, egunerokoan presaipe ibiltzea, zailtasun egoerei aurre egitea. Zure etxean gelditu zaitez, izan adore mesedez, gogotsu eta laitasunez, zure etxean gelditu, muga guztiak gainditu, malkorik ez da kexurik ez. Egun gutxiago dun bidea, begik irikitzeko tartea, musuak ematea, ta maitatzen jakitea, zugana iristea, osasuna babestea, etxeko goxotasunen egotea, eta erronka berriak izatea, musuak ematea, ta maitatzen jakitea. Zure etxean gelditu zaitez, izan adore mesedez, gogotsu eta laitasunez, zure etxean gelditu, muga guztiak gainditu, malkorik ez da kexurik ez.